Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Gabon egunon, denoi, kaixo nagore, kaixo punto. Gaur azkar joango gara zuzenean gaira, ze kostatu zaigu honi heltzea, eta helduko diogu gainera gozetuta. Ze gaur, ez dakit janaria zitzen behar diguzun, zer proposatu behar diguzun Bai, jateko? menu oso bat proposatuko dizuet, Bikain ordu hauetan, eta ikusiko dugu gozez geratzen zeraten edo ez. eta zer da eskintzeko dakazun lehen da bizikoa. Gerrako patata tortilla. Opa. Bai, hipotesi batek dio patata tortilla gerra karlistetan Bai. asmatu zela, Bai, tartean hori entzun Zumalakarregi zegoela, baina guk beste gerra batera joko dugu, Espainiako gerrara, eta 1928ko Valentziara joango gera. Orduan eremu errepublikarrean zegon, eta handik hilabete gutxitara ja nazionalen eskutan geratuko zen. Huevos. Patatas. Con cebolla. Siempre con cebolla. Tortilla land. Tortilla land. Tortilla land. Bienvenidos a Tortilla land. Tortilla land. Hau edo historiari buruzko podcast bat izaten jarraitzen du, eta serioa. Gaur asmatu behar dugu, edo deskubritu behar dugu, patata tortillaren, zer eta jatorria. Zan dezake? Ez, errezeta berezi bat. Errezeta. Bai, abestiak aipatzen ditu arrautzak, patatak, tipula, ekarriko dugu arrautzik, patatarik eta tipulari gabeko tortilla. Bikain, Bai. bueno. Pixka kokatzeko, ez, Republika zatitua dago, garai hortan, ez, 1928an, isolatuta, arma zornitzea gero eta zailagoa da, ez, bando republikarra, baina baita elikagai ez ere, ez. Gosean nagusitzen da, hirietan batez ere, ez, parketako usoak desagertzen dira, kaleetako kasualitatez. katuak ere bai, Yeah. eta lehen gaien faltan, irudimena landu behar da. Eta hori egite zuen, Radio Amanezerren, Leonor Pareja, la cocinera ideal, hori. Berak proposatzen zituen errezeta berriak, o, bueno... Bai, bereziak esan Bereziak, genuke, ez? Adibidez hori, arrautzarik eta patatari gabeko gure gaurko patata tortilla, ez? Txakar, ordurako ja jendea patata tortilla esan da bazekien, Bai. oso ondo zertan. Eta oinarrizko... Lehen gaiak ere, bai. Lehen gaiak zintzu ziren, eta dana. Bai. Orduan errezeta esango dizuet. Bai. Probatu nahi baldin baduzue. Bueno. Bueno, lehenik, laranjak zuritu. Esan dugu Valentzian gaudela, eta berak Leonorrek esaten du, baratze valentziarrak eskaintzen dizkigun laranja ederrak. Ertuko eta tokiko. Bai. Eta orduan, laranjak hartu, eta azala eta mamiaren arteko zati zuria, ordu pare batez, gatzatutako uretan beratu. Gauza txuri hori, laranjen gauza Bai. txuria. Bai. Teknikoki hola definituta. Yeah. Ez dakit nola den izen zientifikoa, Bai. Zain arraro hiek edo. baino berak erabili zuen patata bezala. Orduan, patata baliz bezala frigitu zuen gauza txuri hori, eta gero arrautza ordezkatzeko ura eta irina nahastu, eta kolorante pixka bat gehitu behar zaio. Arrautzik ez, baina kolorantea mentzegoen. Ja, hori esan behar, Bai. Bueno. Orduan, dena nahastu, eta alde batetik eta bestetik frigitu, hori ja tortilla ohikoak bezala. Eta bukatu zuen errezeta esanez, familiak eskertuko dizu. Baiaren bueltan familia bat, asko ziren baina ez dut goratzen zenbat, gora begira errezuan, dantzan zuaren inguruan. Ni erean nengoen nolabait, aulkitik altxatzeko, seinalearen zai ez didate
Bai, ez dakite Valentziarrik patata nola ditu alzaio ni, patata tortilla. Bai, Tortilla, gerrako tortilla. Gerrako tortilla. Bai. Gerrako Ganora, eta 3 puntu. Hori da, 3 puntu. Ganora handeirekin jangote zuten. Ez dakit. Ez dakit J. Martinak abesteko dakan ganora berdinekin, ala ez, baina ez dakit, Erzeta horrek arrakasta handia behintzat, gaur arte ez da heldu. Ez, baina kontua da, nik errezeta honen berri izan nun Juan Eslava Galán, historialari andaluziar bada, horren liburu batean, una historia de la guerra civil que no va a gustar a nadie. Niri gustatu zaidan liburua, Eta 2005ko da liburua, beraz, ia 20 urte pasa dira, garai hortan, deigarri egin zitzaidan, kontzeptu hori ez, patatarik eta arrautzari gabeko patata tortilla. Baina gaur egun ezain beste, merkatuan dauden ustezko tortilla horiek ikusita. Ja, hola plastikozko zorro batean saltzen den gauza horiek, bai. Patata tortilla itxurakin. Hori da. Ja. Baina, bueno, kontua da, seguraski, Leonor parejak proposatutako tortilla horrekin gozeak geratuko garela. Baleik, Baina proposatzen dut bigarren platera saltatzea. Zuzenean? Bai, ze Leonor parejak beste irratsaio batzuetan bigarren plater batzuk proposatu zituen, adibidez legatzi gabeko legatza. Legatzi gabeko legatza. Eta haragiri gabeko arkumetxuletak. Nahiko poeta bazen bera, ez? Bai. Proposatzen zuen makil bat sartzea, txuletari. Ezurrarena egiteko. Nik uste gaur egun Leonor pareja izango zela influencer vegano bat. Bai, alako zerbait, bai. Beraz, oiek ikusita, nik uste zuzenean postrera joko dugula. Zaberia hobetzen dugun maila. Eta postrerako, zer proposatzen dut? Ya no soy envidia, soy tu bizcochito, pero tengo todo lo que tiene delito. Que me pongan nena, sol que me derrito. El mal de ojo que me mando me lo quito. Ya no soy envidia, soy tu bizcochito, pero tengo todo lo que tiene delito. Que me pongan nena, sol que me derrito. El mal de ojo que me mando me lo quito. Me lo quito. Que me mando me lo quito. Tú eres que pimpeas o te pimpean a ti. Yo elegí mi lado, tú te Eta zer nahi zu, katalan bat jan? Ez, bizkotxito bat. Bale. Baina gure bizkotxo historikoa ez da gaur egungo bizkotxo arro gozo bat. Baina. Jatorri etimologikoa aztertuko dugu, eta orduan bizkotxo hitza dator biskoktus, latinezko bi hitzetatik, eta esan nahi dute bi aldiz egosia. Hortik dator, gure bizkotxo, iparraldean bizkotxa, esaten diote, italianoz biskotto, biskui frantzesez, biskit inglesez, hori denak daukate jatorri. Arrobera. Bai. Eta zergatik bi aldiz egosia, 16. mendean marinelak erabiltzen zutelako, kontsumitzen zutelako, itxasibilari luzeetan. Opil txiki borobilak ziren, gaur egungo galeten antza gehiago zutenak, gari irinez eginak, eta hori, jatorria dioen bezala bi aldiz egosten zituzten, bidaian zehar ez zitezen hartzitu edo usteldu. Eta ondorioz oso gogorrak ziren, eta gainera ziren gozoak. Ja, bi aldiz egozi beharrak ja ditzera ematen du lehen egozi aldiak ja ez badio kentzen txar guztiak, beste bat behar duela, ez da? Bai. Auskaloz zegoen bat tartian. Orduan, bizkotxo, lehor eta gogorroiek janalizateko, ze denborarekin gaina gero eta gehiago gogortzen ziren, bustitzeko itura hasierati zabaldu zen. Eta, ardotan edo uretan bustitzen zituzten. Ardotan? Bai. Bueno, horrela. Eta Euskal Marilenen agian sagardotan. Sagardotan, ez emar gara. Baina, bueno, guk ere igual hori egin barko dugu. Ze busti, tortillarekin gozez geratu gara. Bai, ezen da ez da tortilla. 16. mendeko bizkotxoarekin hortzak hortxe utzi ditugu, koske egiten saiatu garenean. Orduan, esnetan bustitako galleta batzuk proposatzen ditut. Bai. Eta esnetan bustitzeko galleta honenak zein dira? Pues, mirentxu.
eu un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo, Gaietetan gaietenak. Bai, Txikitako, ez dakit, oroitzapenak ekartzizkiuna, bentsat ja hile urdindua dakagu noi. Ez dakit gazte jaten aldute Maria gaieta. nik uste du, Igual dakite baietz, zer den. bai. Punta osatu baietz, baina ja gaztetasun maila ez dakit onartzen dugun. Baina, bueno, Maria gaieta mitikoak. Bai. Mitikoak. Eta ia esan menu xumea ekarri nahi nuen, baina Maria Gaietaren jatorria ez da xumea. Bueno, orduan, Zer dago jatorrian? Zer dago jatorrean gaietetan? Monarkia. Amen. Berriz ere. Bai, orduan joango gera 19. mende bukaerara, 1874ko urtarrilaren 23an, San Petersburgon ezkondu ziren Maria Alexandrovna, dukesa handia, hau da, Errusiako Alexander Bigarrena txarraren alaba, Txarra edo ona? txarra, Vale. eserekin. Eta Ingalaterrako Alfred Printzea, Edimburgoko dukea zen eta Victoria erreginaren laugarren semea. Beste endogomiko batzuk. Bai, ze Victoria erreginak hemofilia kasu asko Eta horrek aditzera ematen du, bai, eta Romanovtarrak ere basakaten beria. Bai. Bueno, oso ondo. Orduan, neguko jauregian ezkondu ziren, eta urteko ezkontza zanez, aitzaki horrekin, bi gozogile ingelesek, James Peake eta George Hender Freenek, gaieta mota berri bat prestatu zuten. Eta, ezkongai baten izena jarri zioten, Errusiarrarena, Maria. Irentxu. Bai. Baina egia da beste teoria bat edo beste bertsio bat ere zabaldu izan dela luzaroan, eta da Espainian duela jatorria, eta Eugenio Fontaneda, Fontaneda gaieta etxeko sortzaileak, beste klasiko bat. Mentzeukan biloba bat Maria izenekoa, eta horrengatik jarri ziotela. Baina Fontaneda etzen izan, gaur egun bai, Maria Fontaneda, baina etzen izan Espainiako estatuan gaieta horiek egiten lehenak. Zeintuz ziren lehenak. Egia da, iritsi ziren lehenak, ziren, Pik eta Frinek egindako horiek importatu egiten zituzten, eta oso garestia ziren. Garai hortan, 5,5 pesta terdi azken, kiloa. Tori asko da, ez? Asko zen, bai. Eta Espainiako estatuko lehen Maria gaietak hemen digertu. Gipuzkoan, Errenterian. Banekin, Olibet fabrikan. Olibet? Bai, 1886an barkatu, sortu zen fabrika, eta zeuzkan oregailu mekanikoak, igezkailuak, eta estatuko lehen katelabeak. Horri esker lortu zuten produktua pixka bat merketzea, 2,5 pestan kiloa, baina oraindikan oso produktu hori, luxuzkoa zen. Beraz, labur bilduz, geratu gaitezen izen buruarekin, lerro buruarekin. Osea, kenduta odol urdineko endogamiko hauentzat prestatutakoa, Maria gaieta gurea dira. Bai. Ya está, punto. Eta gainera errepublika zaleak ere... También eskerrekoak. Bueno. Eskerrekoak ez dakit, baina kontua da gaurko menua hasi dugula, ez, Espainiako gerran, errepublikaren bandoan, eta bukatuko dugu ere berdin, ze gerra pizu zenean, bi errepublika zale ezagun handi, Zenobia Kanprubi, idazle eta hizkuntzalaria, eta bere senarra, Juan Ramón Jiménez, poeta eta Nobel sariduna, erbestera joan ziren. Eta erbestetik, Zenobiak, Juan Guerrero Ruiz editoreari zera idatzi zion. Ez usteko handiena Juan Ramonentzat, Maria Olibet gaietak lirateke. Gauza legendario eta eskura ezintzat jotzen baititu beti. Joder, nork esango zuen porreroen gaietari gogokoenak, norbait definituko zuenek legendario eta eskura ezintzat. Eta norbaitek edozeinek ez, Juan Ramón Jiménez. Hoxe ba, bueno, olerkiren bat agian, hori eskutuan dedikatuko tesian. Bena, Maria ez zuela idatzi edo etzaigula iritsi. Ja, euskalo. Horra arte? Bai. Bueno, onda gizuela Anagoreren gaurko menuak, eta horrengoan, euskalo zerekin etorriko garen, ez da? Ez du gaur erapenik egingo. Baina agian, ez? Beteta baldin bagaude eta digestioa egiteko lokuluxka bat? Bera, badakin dondi zoa zen. Vale. Bueno, ale, agur, tajan jogur.
Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabal dezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.